Bueno, gora berak izan ditu Mikelek ezker esku horrekin, baina, bueno, iruditzen zait ba, jokatu ezkio ze tope ongoala, eta ikusi da, ze azkeneko bi partidutan, ba, bueno, txispak inola, pelota oso luze ibiltzen dola, eta bueno, partidu gorra tokako zaio. Favoritotasuna, hemen dana jokatzen du, behare finalen dau, eta bueno, oinatz eta urrutiri osa ezkurde irabazi, ez? Orduan ba bueno, beare irutzen zait momentu oso lehen daula eta beak nire aukera iguala euskela irabazteko. Orduan ba alde hortatik lasin nago, ni oraindik 22 urte euzket, denbora asko dauket ba bueno, mejoratzeko eta pelota mundun espero eta bueno, aurten baldin bada hobeto, ez? Baina bueno, favoritotasun hori aldala beintze ba kendu. Printzipio baten materiala nahiko antzekoan ireak igual azpitik gehiago ditzen dira berea joaino. Baina gero partiguenan ikusi beharko da, ez? Azkenean beti pilotak pixka taldatu egiten dira eta orain esaten dizunana gero partiguenan igual desberdin izan daiteke, ez? Esango nuke ba Iker aurreko urteetan eta aurten ere erakutsi du ba oso pilotari kompletua dela buruz buru beti oso ondo jokatu duena eta oso partidu bat espero dut. Planifikazioa pixka taldatu behar izan dugu, ez? Baina, bueno, izan ditut entrenamentu batzuk, ba, eskerra nahi bezala ezin nahuena sartu, ba, beti prekauzioakin, min pixka bat egin ere, baina, bueno, azkenean, azte honetan nahiko gustura aurkitu naiz, eta aurrekoan ere esan nuen, ez? Finalean eskua esala gainolako eskusarik izango, ez? Uneko eunean iritsiko naiz, eta horretarako gogor burrokatuko.